Vale, eskerrik asko lehenik eta behin, bueno, esto os digo en castellano para que lo podáis entender vosotros. Muchas gracias por haberme dado la oportunidad de participar en este seminario, eta eskerrik asko zuei ere, ona gerturatzeagatik. Bueno, Sergik aurkeztu du apur bat, ni Euskal Herriko Unibertsitateko doktoretza ikasle bat naiz, eta ikerketa proiektu bat egiten ari naiz Bizkaiko mehatzaldeko eskualdearen inguruan. Hain zuzen, eskualde honetako ondarea biziberritzeko estrategiak lantzea edo helburu duena. Eta, bueno, asmo honetarako kontuan eukitzen ari naiz alde batetik arkitektura arrastoak, hori zebai da nire ezagutza eremua edo, baina beste alde batetik ere ahaztu gabe paisaiaren alderdi material honetatik bereiztezinak diren beste zenbait aspektu. Tartean bertako bizilagunen memoriak, identitatea edo gogoak. Eta, bueno, Bizkaiko eskualde honetan, 19. mendearen bukaeratik aurrera, mehatzaritza fenomeno bortitza egon zen, gerora industrializazio oso indartsu bat ekarri zuena. Eta, bueno, prozesu horren ondorioz, lehenengo eta behin mehatzari herriak sortu ziren, eskualde honen goikaldean edo mendipartean, eta gerora auzo industrialak bekaldean, Nerbio ibaiaren ezkerraldeko aran horretan. Beraz, ez gara zehazki arituko frankismoaren ondoriozko prozesu kolonizatzaile batez, baina bai interes ekonomiko indartsu baten borondatez, hotz burdinaren fenomeno honen ondorioz sortu ziren koloniei buruz. Azken finean, honek jende asko eta askoren bizitzak errotik aldatu zituen, migrazio handiak sortu zituen, gizarte berriak eratu, eta bar. Eta, bueno, leku honetan eman ziren gertakizunak, bai mikrohistorio individualak eta bai historio kolektiboak, gaur egun orainaldian ere badute beren isla. Hemen burdinaren identitatea zera horrenpean ekarri dugun adiera horretan. Nolabait, mehatzaldearen, gizartearen pentsatzeko, bizitzeko eta elkar bizitzeko modu horietan. Eta, bueno, gaian sakontzen hasi aurretik, azalduko dugu pizka bat zein izango den aurkezpen honetan egingo dugun ibilbidea, nondik nora joango garen. Lehenengo eta behin moduarin batean testu ingurua aztertuko dugu, lehenengo mehatzari auzo hauek eta gerora auzo industrialak sortu zituen testu ingurua, laburki, eta gero zentratuko gara mendi hauen goikaldean kokatu ziren mehatzari auzo horietan. Ondoren, ikusiko ditugu pizkat nola industria, ibaiaren bekaldean sortu ziren industriaren inguruan sortu ziren langile auzoak. Eta gertuagotik, horietako kasu bat ikusiko dugu. Esan beharra dago, gauza ezberdin nahiko ikusiko ditugula, eta ez dugu egingo agian halako analizi sakon bat, adibidez orain Josuren aurkezpenan ikusi dugun bezala auzo bati buruz zehazki, beraz oso lagungarri hori iruditzen zait, aurretik egin dugun hausnarketa hori gauza hainbat aplikatu daitezkelako ere testu inguru honetan. Eta, bueno, kontaketa bideratzeko erabiliko ditugu batetik burdinaren fenomeno honek utzitako aztarna fisikoen argazkiak, hain zuzen arkitektura eta bar, eta baita eskualdeko zenbait pertsonen testigantzak. Eta honela, modu orokor batean edo hausnartuko dugu nola bi alderdi horiek, hain zuzen materiala eta bestetik bizilagunen oroimena, identitatea, osagarriak eta bereiztezinak diren mehatzalde edo beste hainbat eskualderen etorkizunari begira. Eta, bueno, ideia honen harira, bukaeran, ez bagara gehiegi luzatu, ekimen txiki bat aipatuko dugu, mehatzaldeko Trapagaran udalerrian gauzatzen ari garena. Tira, hasiko gara testu inguruarekin. Mehatzalde eskualdeko mendiak, Triano eta Galdameseko mendiak, aintzinatik dira ezagunak beren burdinagatik, erromatarren
erromatarren garaitik lantzen zen burdina eskualde honetan. Baina industrializazio garaira arte, burnia lantzeko modu hau baserriko lanen gehigarri gisa egiten zen, orduan familia gehienak landatik bizi ziren eta gehien batu da partean mendien ustiapena egiten zuten hori ekonomiaren gehigarri modura. Eta lurren jabetza komunala zen, orduan familia ezberdinen artean banatzen zituzten bai lurrak abeltzantzarako, bai basogintzarako edo bai mehatzaritzarako. Eskualdeko burdina oso ona zenez, berehala burdinolak sortu ziren, eta bertan mota guztietako tresnak egiten ziren, hiltzeak, aizkorak, mailuak, bai bertan saltzeko eta baita ere esportatuak izateko, bai Europan eta bai Amerikako kolonietan. Baina, nolabait bertoko ekonomia beste aldera edo, erregimen foralak zuen baimentzen burdin landu gabea esportatzea, bakarrik esportatu ziteken landutako burdina. Baina, egoera hau zeharo aldatu zen, batetik liberalismoa gailendu zenean eta batera munduan ematen ari zen industria iraultzaren beharrek mehatzalde eskualdea topatu zutenean. Izan ere, industria iraultzaren asmakizunetako bat, Bessemer bihurgailua izan zen, eta honek ahalbideratzen zuen altzairua sortzea burdinetik, ezta? Baina zer gertatzen zen, prozesu honetarako balio zuen burdingai bakarra, burdingai ez fosforikoa zela. Eta hori Europan bitokitan bakarrik topatzen genuen. Batetik Eskandinavian eta beste aldetik Bizkaiko eskualde honetan. Eta, bi aukeren artean, Bizkaiko kasuan klima asko zepelagoa zen, gainera itsasotik gertu zegoen gerora mea esportatzeko, eta mea hori oso lurrazalean kokatzen zen, beraz, aukera hau hartu zen, ez? Eta gainera legeria alde izanik momentu hartan baldintza ezin hobeagoak eman ziren mehatzaldean burdinaren esplotazio erabat masiboa egiteko. Gehien bat atzerriko kapitala jabetu zen eskualdeaz, ingelesak batez ere, eta baita bertako familia aberatzek ere enpresak eratu zituzten. Kasu gehienetan atzerriko enpresen testaferro modura ero aritzen zirenak. Eta gauzak horrela, mehatzaldeko lurzai gehienak mehatze konpainien artean banatu zituzten. Eta beharrak bultzatuta, nekazaritzatik nekez bizi ahal ziren hainbat familia, Euskal Herriko hainbat tokitatik eta estatu osotik, aipagarriak dira Gaztela, Leon eta Galizia batez ere, etorkin asko gerturatu ziren ona. Eta, esplotazio masibo honek eta atzerriko kapitalak azpiegitura eta aurrerapen edo teknologiko ugari ekarri zituen, mehatzaldeko paisaia erabat eraldatu zutenak. Hemen ikusten dugu nola mendiak erabat zuntzitu zituzten, ibaiak desbideratuak izan ziren, hau airetiko tranbia bat da, erabiltzen zena mea garraiatzeko mendietatik gero itsasaldean kokatzen ziren zamalekuetara. Hau da, airetiko tranbia horietako baten goiko parteko zamalekuan, non mea kargatzen zuten. Hemen ikusten ditugu plano inklinatuak, plano inklinatuen bidez, bagoietan mea garraiatzen zen ere, eta trenbideak. Trenbide sare izugarria sortu zuten sasoi honetan. Izan zen, Europa mailan zegoen trenbiderik eta dentsoena garai batean. Eta hori, burdinak ibilbidea egiten zuen mendietatik eta itsasadarreraino bertako kargaderoetan, gero itsasuntzietan kargatu eta esportatzeko. Gehien bat Britainian dira eta baita Alemaniara eta Frantziara ere. Eta, burdinaren fenomeno honen gorena edo meategien urrezko sasoia izan zen 19. mendearen bukaeratik 20. mendearen lehen hamarkadetaraino. Honen ostean, lehenengo mundu gerraren ostean eta baita ere Europako
industriak aurrerapen teknologikoak izan zituenean, jadanik ezen hain garrantzitsua burdin fosforiko hau, eta ezen hain berezia hemen mehatzalden zegoen burnia. Orduan, mehategiaen gainbera etorri zen, eta aldiz industrializazio prozesu handi bat eman zen Nerbioi-Ibarraren aldeko ezkerralde honetan. Nik uste dute argazki hau nahiko adierazgarria dela, ikusten dugu zenbat fabrika eta lantegi sortu ziren eskualdean. Eta gaur egun, mehatzaritzak utzitako zauriak eta seinaleak argi eta garbi ikus daitezke mehatzaldeko paisaian. Lurraldearen morfologia zeharo aldatu egin da, laku artifizialak sortu dira sasoi batean mehatzak egon ziren tokietan, azpiegituren aztarna ugari daude, baina gehienak oso egoera txarrean daude edo desagerturik daude. Baina tira, gero hartuko dugu berriro honen aria. Orain goazen burdinaren fenomeno honek sortutako familien multzokatze hauen bizitoki eta bizimodu ereduak hurbilagotik aztertzera. Lehenago ikusiko ditugu, esan bezala, mehatzari herrizkak, 19. Mende bukaeratik eta gutxi gora bera 20. mendearen erdirarte, eta gero langile auzoak, 50. hamarkadatik aurrera gutxi gora bera. Hemen ikusten dugun planoan ikus ditzakegu mehatzari auzoak koloretako puntuekin seinalatuta dauden horiek. Zer gertatu zen hemen, mehatzen jabeak ziren konpainiek edo, ez zitzaien interesatzen beren langileak bizi zitezen aurretik sortuta zeuden herrigune historikoetan. Azken finean herrigune horietan bizitzekotan, gero lanera joteko denbora asko galduko zuten desplazamenduetan, beste alde batetik garraioak aurri ikusi beharko ziren, eta hori ez zitzaien interesatzen. Orduan zer erabaki zuten, sortzea edo eraikitzea modu provisional batean hasieran, eraikinak bere langileak bertan bizi ahal izateko. Eta, hasiera batean aterpetxe modukoak egin ziren, gehien bat etortzen zirelako langile eskongabeak edo, Josuk lehen aipatu duen kasuaren antzera, igual etortzen zirenak sasoikako lana egitera. Gaztelako nekazari asko adibidez, udan etortzen ziren ona denboraldia egitera eta gero berriro joaten ziren. Eta, gerora, familiak ere etortzen joan ziren, eta azken finean, komunitate benetan populatuak sortu ziren aurretik ezer zegoen tokietan. Eta, kolonizazioa hau edo hain izan zen bortitza, 1900 urtean, mendialdeko auzo hauetan, 5.000 biztanle inguru zeudela. Eta hori da, konparatuz, herrigune historiko horietan, baino gutxi gora bera, 5 aldiz biztanle gehiago. Argazki honetan ikus ditzakegu gaur egun auzo horietako batzuk daukaten itxura. Ikusten dugu bakarren bat bizirik mantentzen dela, baina asko eta asko abandonatuak izan dira. Izan ere, utzi egin ziren, mehatzaritza bukatu egin zen garaian edo. Orduan, esan dezakegu, beren beste eskualde askotatik eserrezera etorritako familia guzti hauek, hemen bere bizimodua egin zutenak, berriro ere, beren etxeak, beren identitatearen funtsa edo, bertan bera utzi behar izan zituzten, beste leku eta beste lanbide batzuk bilatzeko eta berriro ere, zerotik hasteko. Eta, auzo hauetako gehienak mehatzaritzaren gainberagatik desagertu ziren arren, badaude kasu pare bat, ezberdinak izan zirenak, eta, moduarin batean aipatuko ditugu. Kasu hauetako bat, Granada mehatzari auzoaren kasua izan zen, hemen behan ikusten duzuen irudi hau, bada dekantazio balsa handi bat. Zer gertatzen zen, hemen mearen ustiaketan, burdina ateratzen zenean, hainbat soberakin ere ateratzen ziren. Tartean, bustin kantitate handiak. Eta hemen egiten zutena zen, bustin hori pilatu eta pilatu, oztopo batez izateko. Eta, bazekiten, gehiegi betetzen ari zirela baltza hau, baina, hala ere jarraitu zuten betetzen eta betetzen, lan egin zutelako konpainietako agintariak edo,
Eta azkenean 1974an, urriaren 11 batez izan zen, ez beharra gertatu zen. Baltza lehertu egin zen, eta aldamenean zegoen Granada auzoa erabat suntzitu zuen. Ez behar honetan, auzoa erabat suntzitzeaz aparte, hainbat hildako egon ziren. Eta hori da pizkat irudikapen bat adierazten diguna, nola hemen zegoen interes ekonomiko guzti horren pean giza bizitzek ez zeukaten hainbesteko baliorik. Eta beste goian ikusten ditugun irudi horiek, irudi hori eskerrekoa, Gallarta zaharra da. Ez da Meatzari auzo bat, baizik eta ezagutuko duzue gehienek herri aurretik bertan zegoen herri bat zen. Zer gertatu zen, hemen eskualde honetan lanean zebilen Franco-Belga konpainiako ingeniariak ohartu ziren herriaren azpian bazegoela oso kalitate honeko burnia. Orduan, naiz eta auzokideak aurka egon, naiz eta herrigun historiko bat izan, dena suntzitu zuten eta orain geratzen dena da eskumako irudian ikus dezakezuen zulo erraldoi hori. Suposatut ezagutuko zuela, gehieno. Eta Gallarta herrigunea beste emetik eta aldamenean eraiki egin zen. Eta joango gara orain Larboleda auzoari buruz gertuago hitz egitera. Gaur egun auzo bat da, baina sasoi batean Meatzari herri bat izan zen edo ia hiri bat egon zen eta herrizka hauetako handiena izan zen. Eta egingo dugu atzera, herria sortu zen sasoira, 1877 urtean sortu zen gutxi gora bera. Eta hemen familiekin etorritako langileek etxe bizitzak eraikitzen zituzten, material eskasekin, inolako antolaketarik gabe. Eta aipatu dugun bezala, konpainiek ere beren aterpetxe modukoak edo barrakoiak eraiki zituzten, bakarrik etortzen ziren Meatzari hoientzat. Barrakoi hauetan ez zegoen oheak besterik ez zegoen. Eta gainera ohe bakoitza Meatzari batek baino gehiagok, zeinbat kasutan 3 edo 4 konpartitu egiten zuten txandaka, lan txanden arabera. Hau da, auzoaren inguruan, auzoaren dagoen topatu dugun argazkirik zaharrena, eta behan ikusten ditugun hauek dira hainbat etxe bizitza eredu ezberdinak auzo horretakoak. Lehenengoa, tamalez jadanik ezin daiteke ikusi, duela urte batzuk eraitzia izan baitzen. Esan beharra dago, Larboleda herriguneak ondare babesa jaso zuela ja duela urte nahiko, baina gero ez da hurbiletik kontrol bat eraman bertan egin diren arkitektura eta hirigintza aktuazioekin. Eta tamalez, etxe asko eta eraikin asko galdu egin dira. Erdian ikusten duguna bai kontserbatu egiten dela, hau ere Meatzari familia baten etxea zen, baina ja ez barrakoia baizik eta igual posizio beago zuen familia baten etxea, segurazki kapataz batena edo. Eta aldiz eskumeko irudia bada duela gutxi diputazioak prestatu duen etxe bat nolabait Meatzaritza museoarekin batera erakusteko nolakoak ziren sasoi hartan Meatzarien lan baldintzak. Baina egia esan da, herriko jendeak eta guzti hori ezagutu zutenak ez daude oso ados hemen egin den erreprodukzio horrekin. Esaten dute benetakoa, baino askoz erosoagoa dela. Hemen ikusten dugu Larboledaren planoa, 1928an, hemen ja herria nahiko egituratuta zegoen, basokan bere sare urbanoa, kale nagusiarekin, plaza eta bar, baina ez dugu topatu plano zaharragorik. Eta hau da aldiz gaur egun daukan itxura. Hemen eskumetan ikusten duzuen laku hori, beko argazkian ikusten duzuen moduan meategi bat izan zen, gerora esplotazioa bukatu zenean urez bete egin zena. Eta gaur egun ematen du laku bat, baina hori azpian meategia egon zen. Eta meategia baino lehen azpian ere etxe bizitzak egon ziren. Baina zer gertatu zen hemen? Gallartan bezala, mea topatu zutenez, eraitzi zituztela etxeak ustiapenarekin jarraitu alizateko. Meatzaritzaren lehenengo sasoi hauetan, lehen hamarkadetan gehien bat, bertako bizi baldintzak eta higiene egoera penagarria ziren. Ez zegoen urik, ez zegoen argindarrik, ez zegoen komunik, aireztapena ere oso eskasa zen, jende pilaketak zeuden,
Eta horregatik gaixotasunak eta izurriteak zabaltzen ziren bizilagunen artean. Horri guztiari gehitzen badizkiogu lan baldintza gogorrak eta lan istripuak, bizi itxaropena oso basua zen eskualde honetan. Sasoitzarrenetan 20 eta 30 urteren bitartekoa izatera iritsi zen. Eta hori ikusita, mehatzari konpainiak esan zuten, hemen zerbait egin beharra dago. Eta eraiki izan zituzten mehatzarientzako ospitaleak. 3 eraiki ziren denera, eta haietako bat Larboledan izan zen, argazkian ikusten dugun hori, Matamoroseko ospitala. Mehatzari ospitale hauetan, zuzendari lanetan, ibili zen argazkian ikusten dugun Enrique Ariza doktore ezaguna, jakingo duzuenez, doktore hau Europan zehar ibilitakoa zen, beste ospitale batzuen ereduak aztertzen, eta zenbait berrikuntza ekarri zituen ona. Berrikuntzak esaten dugu, baina gauza nahiko basikoak ziren, adibidez, ez nahastea gaixotasun infekziosoak zituzten gaixoak eta istripuak zituztenak. Nahiko simplea ematen du, baina honen aurretik denak nahaztuta egoten ziren, eta ondorioak oso latzak ziren. Eta, hauek mehatzari konpainiek eraiki zituzten, baina esan beharra dago ere, mehatzariei hilabetero soldatatik zati bat kentzen ziotela finantziatzeko ospitale hauek. Hemen ospitalea kokatzen zen goiko lursai horretan, eta beste goikaldeko laukizuzen horretan ikusten dugu egoitza bat, San Fernando Ibarra izeneko egoitza bat, hemen ikusten dugu argazkian, goikaldean, egoitza hau izan zen mehatzarientzako, seme-alabentzako hezkuntza zentroa, eta ere umezurtz geratzen ziren umeentzako. Dirua Ibarra familia aberats batek jarri zuen, eta baita ere Orkonera konpainiak, eta horren bestez bakarrik onartzen ziren egoitza honetan konpainia horretako langileen seme-alabak. Eta beko argazkian ikusten dugun eraikin handi hau, hemen zegoen asiloa, eta beste handi hau Guardia Zibilaren kuartela da. Naiz eta herri gune historikotan polizia forala aritzen zen, mehatzari herrizka hauetan sortu ziren sasoitik hasi ziren Guardia Zibilen kuartelak eraikitzen. Hauek ere mehatzari konpainien jabeek finantziatu zituzten, ez zutelako nahi langile errebueltarik, ez zutelako eta horren kontra egiteko, ia herrizka guztietan topatu algenuen horrelako Guardia Zibilaren kuartel bat. Eskola, ermita bat ere egin zen, auzoaren hasieratik, eta eskola bi alboetara, neskak eta mutilak, eta gerora ermita zegoen tokian, Eliza eraiki zen. Eta baita hor ikusten dugun kioskoa, eta kioskoaz gain ere bi antzoki egon ziren, ez antzoki bat eta bi zinema. Kioskoan zegoen musika banda nahiko garrantzitsu bat, esaten dute bertako musikari batek New Yorkeko orkesta batean bukatu zuela. Eta esan dezakegu, azken finean urte gutxitan, ezerezetik sortutako leku hau hiri bilakatu zela. Eta bertan jatorri anitzetako familietatik aurren belaunaldi berria jaio zirela nolabait burdinaren esplotazioaren inguruan. Eta horren bestez identitate propioa zeukaten komunitateak sortu zirela. Bertokoak zirenaren sentimentu indartsuarekin edo. Izan ere, mehatzariek asko borrokatu izan zuten elkarrekin, beren lan eta bizi baldintzak hobetzeko. Zeukaten arazoetako, hainbat arazo zeudenez, baina aitariko bat zen nola bizirauteko nola eskuratu jakiak. Jakiak erosteko derrigortuta zeuden beren ugazabenak ziren konpainienak ziren dendetan erosten. Eta denda horietan presioak ikaragarria altuak izaten ziren, janariak kasu askotan ez zegoen ondo kontserbatuta, ez zegoen baldintza honetan. Eta borroka eta greba ugariren ostean lortu zuten arau hori alde batera utzi eta beste modu batera antolatzea. Ekonomatoak sortu ziren, non mehatzariek beraiek antolatzen zituzten janariaren salerosketak. Goiko argazkian ikusten duzuen hori da, Larboledan egon zen lehenengo ekonomatoa. Etxe honek ere diputazioaren partetik ondare babesa jaso zuen duela urte gutxi,
Eta, bueno, zahar berritze lanetan hasiko ziren, baina, bueno, gehiegi luzatu ziren lanak eta etxeak ez du jasan eta gaur egun tamalez eraitzia dago. Beste borroka handi bat, mehatzariek horren kontra indarrazko egin zutena izan zen, haien lan orduak murriztearen kontua. Hasiera batean 13 ordu lan egin behar izaten zuten. Eta borroka luzen ondoren, lortu zuten, ja 1910 urte ingururako edo, haien lanaldia jaitsi zen 10 ordura, eta gero 9 eta azkenan 8 ere bai. Mugimendu hauen bultzatzaile ezagunenetariko bat izan zen Facundo Perezagua, politikari sozialista, Bekaldeko argazkian ikusten duzuena. Eta mugimendu hauek ere ekarri zituzten sindikatoen antolaketak, eta oraindik Larboledako kale nagusian ikus dezakegu, hor argazkietan ikusten duzuen UGT-ren sedea, sindikatuaren sedea, eta ere badago Leon XIII sindikato katolikoaren sedea. Eta, bueno, eskualde honetan sozialistak aritu ziren gehien bat, baina inguruko herrietan baita anarkistak, komunistak, gogoratu behar dugu Gallartakoa bazela Dolores Ibarruri, eta, bueno, borroka asko egon zen hemen. Eta beste gertaera bat, honek frankismoarekin edo lotura oso zuzena duena, izan zen nola Larboledan preso esparru bat egon zen. 1937an izan zen hori nazionalek Bilbo hartu zutenean, eta gerora Kantabriarako bidean mehatzalde eskualdean egon ziren. Eta 3 preso esparru sortu zituzten bertan. Haietako bat Larboledan. Hor helen ikusi dugu Guardia Zibilaren kuartela eta asiloa tarteko espazio horretan. Bertan egon ziren preso errepublikanoak lan egin zuten mehatzaritzan, Orkonera zen konpainiarik eta handienetakoa, eta bertan egin zuten lan. Orduan, azken finean bazen eskulan oso merkea edo doakoa nolabait, eta ere bai erabili izan zen preso esparru hau edo inposatzeko edo legeria oraindik gogortzeko, ze gerraren ondorengo urteetan erregimenak meategiak militartu zituen. Hau da, mehatzaritzari legeria militarra aplikatzen zitzaion, eta orduan kapatazek eta ejerzitoko kaboen poterea edo zeukaten. Eta, bueno, hemen egon zen mehatzari, preso taldeari, batallon minero numero 1 deitu izan zitzaion. Eta, bueno, Larboledaren bizimoduari buruz eta zertxobait gehiago hitz egiteko, bertan bizi eta lan egin zuten pertsona batzuen testigantzak ekarri ditugu. Uste dut ondo dagoela historio pertsonal hauek ekartzea, ze azken finean ideia bat ematen digute egoera orokorrari buruz. Argazkian ikusten duzuen hori Jesus da, bera Larboledan jaio zen, aita Leonetik etorritakoa zen eta ama nafarra zen. Eta, bueno, berak Larboledan hasi zen ikasten ikusi dugun San Fernando egoitza horretan, baina hori preso esparru bilakatu zenean, bere ikasketak eten egin ziren, oraindik irakurtzen eta idazten ikasi gabe. Eta 15 urte zituela mehatzaritzan hasi zen lanean, hasiera batean bagoiak kargatzen. Hori izaten zen gazten lehenengo lana, kasu gehienetan. Egunean 10 tonako bi bagoi kargatu behar izaten zituzten. Gerora, nagusitu zenean, barren alari modura aritu zen. Barren alariek egiten zutena zen, burdinezko makiekin zuloak egin mehatzean, eta 40 zentimetro inguruko zuloak, eta ondoren hor dinamita sartu egiten zen, leherkuntzak sortzeko, eta gero mea ateratzeko. Nahiko lan arriskutsua zen, lehergaiarekin eta lur mugimenduekin, eta hainbat istripu egoten zirelako. Eta, urte luzez aritu zen bertan lanean, eta mehatzaritzaren gainbera etorri zenean, oraindik ere, behaldean kokatzen ziren industria horietara joan behar izan zuen bere azken lan urteak egiteko. Hemen ikusten ditugu barren alariak, izan ere, azken urteetan, elkarte kultural batzuen eskutik, profesio hau herri kirol bilakatu da, eta ligazka bat antolatzen da mehatzaldeko herri ezberdinen artean,
eta bueno, hemen ikusten dugu nola gaur egun profesio hori herri kirol bilakatua. Beste hau Mateo deitzen da, hau ere Larboledan jaio zen, eta Jesus bezala 15 urterekin bagoiak kargatzen hasi zen. Eta gerora beste hainbat lan egin zituen mehatze ezberdinetan. Eta lan haietako batean izandako istripu baten ondorioz, zauriak egin zituen hankan, eta hauek infektatu zitzaizkion osasun zerbitzuak ez zirelako oso egokiak, eta azkenean hanka galdu zuen. Eta horren ondoren ere jarraitu behar izan zuen mehatzaritzan lanean. Eta beste testigantza hau ekarri dut, nolabait aipatzeko ere emakumeen lanaz, asko hitz egin izan da mehatzarien lanaren inguruan, baina emakumek ere lan gogorrak egin zituzten burdinaren fenomeno honen inguruan. Argazkiko emakume hau, Teresa, Larboledan jaio zen ere, eta 6 urte zituela bere aita frankistek hil egin zuten. Eta bera oso gaztetatik lanean hasi behar izan zen. Lan egin zuen, hor beko argazkian ikus dezakegun, mea garbitzeko labadero edo garbiketa estazio horietako batean. Hauetan emakumeek lan egiten zuten gehien bat, asko alargunak zirenak gehien bat, eta oso lan gogorra zen, egin behar zutena zen eskuekin banandu burdin puroa zena eta soberakinak. Eta eskuak beti zauriekin eta izaten zituzten, eta bar. Eta hausnarketa modura, pertsona hauen bizipenen eszenatoki izan zirenen zati handi bat desagertu eginda edo galbidean dago. Hemen ikusten ditugu goiko argazkietan nola meategiak izandakoak gaur egun laku modura ikusten ditugun. Erdiko argazki horretan ikusten dugun hori da, lehen ikusi dugun airetiko tranbia horietako baten azpiegituraren zimendu bat, eta gaur egun hori bakarri geratzen da. Hangoa Lurrazpiko galeria batean ateratako argazkia da, barruan ikusten dugu nola oraindik tresneria eta bagoiak eta badauden, baina ezin da, ez da itxita daude galeria hauek, ez da posible bizitak egitea edo ikustea. Hauek kizkaltze labeak dira, eta ikusten dugu ere nola vegetazioak bere bidea egiten ari den arkitektura hauetan zehar, berdina gertatzen da, hor ikusten dugun mineralaren garbitegi horrekin. Eta guzti honek pentsarazi egiten digu, ze mehatzaldeko biztanleen memoria, identitatea, oroitzapenak beren paisaiari lotuta daude, eta bertako aztarna materialei ere. Eta burdinaren fenomeno hau bukatu zenean, utzikeri handiagon zen, mehatzaritzak eta industriak utzitako ondarearekiko, ahazteko borontatea egon zen oroar, eta azpiegitura asko desegi egin ziren, beren materialak saldu egin ziren, eta dirua lortzeko eta bar. Baina, gaur egun, badago mehatzalden bere iraganari arro begiratzeko edo gogo gero eta biziago bat. Eta pena da, iragan horren testigu izan ziren aztarna materialak hain egoera okerrean egotea. Baina horren aurrean, esan dezakegu ere, oraindik badaudela gure artean, pertsona batzuk gero eta gutxiago, tamalez, mehatzaritzan aritu zirenak. Eta hainbat pertsona mendietako produkzio kate ikaragarri hauek martxan ikusi zituenak, langile auzoetan hasi zirenak, eta bar. Eta pertsona hauek lagundu diezagukete erdi desagertutako aztarna fisiko horiek nolakoak ziren gogoratzen, irudikapenak egiten, maketen bidez, azalpenekin eta bar, jendeak ezagutzeko aukera izan dezan. Eta hori da hain zuzen eskuartean daukagun ikerketa proiektuan egiten saiatzen ari garena, eta adibidetxo labur bat ekarri dut, non Larboledan bizi izan zen eta lan egin zuen gizon batek bertako paisaiaren inguruko bere oroitzapenak kontatzen dizkigun. Ikus dezakegun momentu batean. Explotación también de posiblemente de Causo, ahí donde está aquel poste, hay una pequeña explotación y hubo hasta un horno de calcina, porque esas son, por decirlo de alguna forma,
explotaciones minoritarias más pequeñas. de Chichinabo, que han aparecido por todos los lados. Sí, sí. Entonces, ahí a esto le llaman la olla. Allí donde están aquellos pinos, pues, hay un depósito de agua. Sí. Ahí hubo un caballete de esos, de la línea para salvar pues otra línea que pasaba por debajo, que iba hasta la crisolada, que tenía 60 metros de altura. 1, 2, ya vais a ver, ¿no? Y luego había otros que iban hasta la crisolada de la Reneta, la llaman la mina crisolada que vamos a ver ahí en Ortuella, pero que ahí lavaban mineral. Entonces, todo esto, donde está el campo de fútbol y todo eso, eran balsas de drenaje, bajaban a través del río de decantación. Al principio, antes de hacer la calle de Churuca, cuando hicieron las casas nuevas, que llaman donde yo vivo, el año 45, las arenas finas que las iban depositando eran mineral. Pues con esas se hicieron los morteros para hacer esas casas. O sea, no de playa, ¿eh? De la cantera, macho, trabajando con esto. Ahí vertían los escombros que a través con locomotora y vagones especiales para eso, ya te lo pongo en eso. Sí. Lo llevaban hasta allí, iban volteando, anchando, todo esto. Ahí abajo estaban las casas de mi abuelo, y pues ya lo veremos luego de ahí, no queda nada ya. Pero esto era muy rico. Por aquí bajaba el plano, que aquí estaba aquí la cabecera más o menos a esta altura. Y llamamos de la rueda negra, porque había una rueda negra allí donde están los caballos, que era un tambor grandísimo donde desarrollaban el cabalé. Y ese estaba ahí de repuesto, porque esto no estaba puesto. Y mi tío, que era carpintero, trabajaba los domingos para reponer trozos de zapatas con un zuncho, que tenía un zuncho grandísimo. Bueno, adibide txiki bat besterik ez da izan, baina bueltatuko gara. Baina, adibide honen harira ere azpimarratu dezakegu, nola pertsonen testigantzak edo jasotze honek balio bikoitza daukala edo, ez? Alde batetik ikusi dugu, erdi desagertuak dauden aztarna fisikoak osatzeko edo ezagutzeko ezinbestekoak direla, baina beste aldetik ere pertsonentzako onuragarria da, nolabait, ez? Indartzen ditu hala beren inguruarekiko identitatea, nola pertsonen arteko loturak. Kasu honetan ikusi dugun gizon horrekin egin genuen txangoan, bere iloba ere etorri zen, iloba kasualitatez edo mehatze ingeniaria da, eta lehen aldia da bere aitonarekin oroitzapen hauek edo partekatzen zituela. Eta, orain ja pizkate modu arinago batean, aipatuko ditugu mehatzaritzaren gainberaren ondoren, Nerbioi ibarraren ezkerraldean kokatu ziren industrialdeak, eta bertako produkzioa aurrera ateratzeko langileentzat eraiki ziren auzoak. Hau argazkietan ikusten dugun hau, lantegi horietako bat da, Bako Bilkoz, igual ezagutuko duzue, azken urtean askotan ibili da ara eta ona teleberrietan, eta zergatik eraikin honek ondare babesa jaso zuelako duela urte eta zerbait, eta hortik eta aurrera suntzitzen hasi ziren, batzuk eta besteak, eta denek dakite zer gertatzen den ari den hemen, baina inork ez du momentuz ezer egin suntzitze prozesu hau gelditzeko, eta gaur egun apenas ez da aztarnari geratzen. Beste hau, beste lantegi bat da, General Electrica Española izan zena. Hau Trapagako udalerrian kokatzen da, hori ikusten dugun, larboleda ikusi duguna, mendiaren goikaldean kokatzen bazen, hau mendiaren behealdean. Eta ikusten dugu, hasiera batean, fabrika hauek kokatzen hasi ziren eremuetan landa lurrak zirela denak. 30. hamarkadakoa da argazki hau, eta fabrika handituz joan zen, 50. hamarkadara arte, non uste dut 5.000 langile inguru izatera iritsi zela.
ikusten dugu hemen material elektrikoa egiten zutela, motorrak batez ere, eta haien bezero nagusietakoak hemen aurreko egun batean, ostegunean, edo asteazkenean izpide izan ziren Hidroelektrika Espainola eta Iberduero eta izan ziren enpresa hauen bezero. Hemen ikusten ditugu zenbait instalazio enpresa horienak, eta hemen ikusten dugun hau, hori da lantegiak kokatzen zen tokian, eta lantegiak lursailak erosi zituen bere langileentzako auzoak eraikitzeko. Horre ikusten duzuen hori izan zen orain aipatuko dugun San Andres auzoaren lursaila. Orduan berriro ere auzo industrialetan errepikatu egin zen nolabait urte batzuk lehenago mehatxaritzarekin gertatu zena. Nolabait jatorri eta testu inguru erabat desberdinetakoak ziren jendeak auzo hauetan pilatu zituzten. Asko mehatxaritzatik zetozen eta beste gehienak nekazal mundutik, berriro ere Euskal Herritik zein estatu osotik. Hauze da San Andres langile auzoaren goiko ikuspegia, hemengo hau da hasieran egin zuten proiektua. Hasiera batean aurreikusi zuten etxe bizitza bakoitzarentzako baratze bat egongo zela. Aipatu dugunez, nola familia hauetako gehienak nekazaritza mundutik zetozen, nahiko arrunta zen, fabrikako lanaz gain, oraindik ere lan gehigarri gehiago egin behar izaten zutela, eta horretarako baratze hauek. Baina, azkenean ez ziren baratze hauek aurrikusitak zeuden moduan ez ziren egin, eta horren ordez etxe bizitza gehiago eraiki ziren. Denera 60 etxe bizitza eraiki ziren. Hemen ikusten ditugu etxe bizitza horien planoak. Esan beharra dago, auzoaren egituraketa edo nahiko ezoikoa dela gure eskualderako. Eta hori da, General Electrica Espainola, enpresa honen jatorria General Electric enpresa amerikarra zela, eta auzo hau egiteko erabili izan zituzten ereduak izan ziren Ameriketako, Estatu Batuetako auzo erresidentzialetako ereduak. Baina kasu honetan askoz oso tamaino txikiko etxe bizitzak eginez. Hemen argazkitan ikus dezakegun hori, tipologia handiena zen, 4 logelakoa eta 66 metro karratu zituen, baina etxe gehienak 3 logelakoak ziren eta 55 metro karratu zituen. Eta hori kontuan eukita sasoiko familiek 3-4 seme-alaba izaten zituztela. Eta auzo hau eta beste asko botere handien menpean sortutako komunitateak izan ziren berriro ere, baina aurretik mehatxaritzaren adibidean ikusi dugun bezala, kultura anitzetatik zetozen pertsona hauek benetan gizarte bateratuak eratu zituzten. Elkarrekin mugitu ziren, bai langilerien esparruan, eskubideak hobetze aldera, eta bai eta auzo bizitzan ere bai. Eta, hau da gaur egun auzoak daukan itxura, urteetan zehar etxe asko utzik geratzen joan dira, baina orain berriro ere ari dira herriko jende gaztea ari da etxe hauek berriro ere okupatzen. Gehien bat bertan aiton amonak izan zituzten gazteak. Eta oraindik etxe batzuetan ere geratzen dira emakumeak bakarrik daude gaur egun alargunak direnak, oraindik auzoaren sorreratik bertan bizi izan zirenak. Eta nolabait auzoaren harremanak, memoriak bizi berritzeko helburuarekin eta gure ikerketa honen harira ekimen bat jorratzen hasi gara auzo honetan. Eta egiten ari dena da aukeratu izan zen auzoarentzat bereizgarria izandako elementu material bat, kasu honetan labaderoa, hor ikus dezakezuen hori, gaur egun desagertua dagoena. Eta elementu hori aukeratu izan da, nolabait izan zelako
auzoko elementu bereizgarri bat, lehenago mehatzaritzaren eta gero industrializazio prozesu honen testuigu izan ziren emakume asko eta askoren elkargunea izan zelako. Eta hain zuzen ere, gaur egun auzoan geratzen direnak emakume alargun horiek direlako. Eta honetatik hasita, testigantzak jasotzen hasi gara, emakume nagusi hauen artean, labaderoaren inguruan, baina labaderoaren inguruan hitz egitean beti ateratzen dira beste historia asko eta asko. Eta ekarri zuet ere bideo txikitxo bat emakume batena labaderoari buruz hitz egiten, baina uste dut gehiegi ez luzatzeko horrela utziko dugula. Esango dugu testigantza horiek jasotzea dela lehenengo fase moduko bat, eta gerora urrengoa da bakarkako testigantza horren ondoren taldekako bileratxoak antolatzea, oroitzapenak partekatzeko eta bar. Eta emaitza material modura gerora informazio puntu bat esarri nahi da labaderoa zegoen tokian, eraikinaren inguruko azalpenak eta bertako memoriak jasoz. Eta horretan ari ginela, Aldameneko beste langile auzo batean, Las Kontrilla izeneko auzo batean, obra berri bat egiten ari ziren, hangoian ikusten dituzuen, etxe bizitza batzuk egiten ari ziren, eta induzketak egin zituztenean, agertu ziren, han ere bazegoen beste labadero baten aztarnak. Eta horrek ere, aztarna horiek erabili nahi dituzte, gaur egun egingo den, hori da gaur egun egingo den etxe bizitza proiektua, eta parke moduko batean aztarna hauek jarri nahi dituzte, baina zaila da edo aztarna horien bidez ikustea edo gogoratzea nolakoa zen labadero hori, oso pieza gutxi, harri gutxi, atera direlako. Eta orduan, antzeko ekimenaren, aurreko ekimenaren antzeko bat garatzen ari da. Eta kasu honetan gainera, herriko zenbait elkarte kulturalen laguntzaz, adin ezberdinetako bizilagunen implikazioa lortzen ari da. Momentu hauetan, esaterako, badago herrian elkarte kultural bat literatura eta, olerki maitea izenekoa, literaturan oinarritzen dena edo, eta mikropoema lehiaketa bat antolatu da labadero honen inguruan. Orduan, mikropoema lehiaketa honen oinarriak edo baseak plazaratu direnean, aprobetsatu izan da, denboran zehar, bai artxiboetan, bai testigantzen bidez, labaderoari buruz jaso dugun informazio hori modu divulgatibo batean edo bizilagunei plazaratzeko edo. Eta, ere jaso izan dira pertsona nagusiek nola gogoratzen duten labaderoa, eta, hainbat historio. Eta, azken finean, ekimen hauen azaleko helburua baldin bada elementu material horiek gogoratzea edo, azken finean sakonagoko helburua da protagonistek beraien identitatearen balioaz edo kontziente izateko aukera zabaltzea edo, azken finean mehatzaldeko edo eskualde bateko ondarea bizi berritzeko ezinbestekoa da hasteko bertako bizilagunek baloratu dezaten hori. Eta, azkenean, orokorrean, uste dut, jendeari on egiten diola bere historioak entzunak izan daitezen. Horren bestez, eskerrik asko zuen arretagatik. Dizugu arnazteko aukera emango ere, eta orain Josu gerturatu mesedez, orain baldin eta galderak suertatu bazaizkizue bi primerako hizlari hauek entzuterakoan, orain da momentua galderak egiteko. Norbaitek egin nahi baldin badu gerturatuko diogu hor daukagu mikrofonoa. Hori, pasatu dizute, diapositibak pasatzeko. Horren atzen dago. Galderarik, norbaitek?
esan daiteke dela, berdin dela ezin hizkuntzatan den, inkluso tagaloz ere baldin bada, inkluso saiatuko gara, edo eskalo. Bai? Ez daukazue, galderarik. Komunidea joateko gogoak dituzue, hala? Zure kafe bat hartzeko, ez dakit, anima joan pentsatzen nik bitartean badut galderaren bat, eta bai irudiagitu izan garela ondare traumatikoetaz denbora guztian, ez? Bai alor batetik, bai bestetik, industrializazioa, prozesu, azkenean gaur egun abian ez den prozesu bezala edo traumatikoa da, orduan pertsonak sendatu berdira lehenengo ondarea sendatzeko ere, dirudi ez, zure hitzalditik, Saramagak ere badu traumatikotik asko, eta aritu izan garela ondare traumatikoaren inguruan, eta zuen ekimenak hori apur bat sendatzen edo saiatzen direla, ez? Alde hortatik, galdera bat, suertatu zait Josuri egiteko, nabaritu duen berak Saramagan badagoen alako auzo espiritu bat, eta auzo espiritu hori non eraikitzen den, bai justo ekintza, 76ko ekintza horretan, edo bai beste industrializazioarekiko trauma batean, edo nola ikusi izan duzun zuk hori nortasun hori Saramaga auzoan. Nik hortxe azpimarratu nahiko nuke, Izarneko ondo azaldu du bere hitzaldian, nola jatorri eta kultura eta esparru oso desberdineko jendea, nola leku berri batera heltzen den, leku berri bat egituratzen da, eraiki egiten da, eta horregatik erabiltzen dugu kolonia hitza, azkenean horrek esan duelako, eta hainbat osagai lotzen direlarik, orduan identitate berri komun bat sortzen dela. Saramagoen kasuan bai, bai ikusten da auzo identitate bat dagoela, hala ere, dozein identitate kolektiboan beti tentsioak daude, eta kontraesanak. Eta esaterako auzokideen elkarte, ez dago auzokideen elkarte bakarra, bat baino gehiago dago, batzuk esaterako nahiko polemika bizia piztu egin zen meskita bat erekin nahi izan zenean, eta nola elkarte batek ez zeukan inolako arazorik meskitarekin, besterik gabe komunitate musulmanak ere eskubidea zeukala euren esparru erlijiosoarekitzeko, baina beste elkarte bat, bai egia da horren kontra aritu zela, behin da berriro, gero gainera auzoko jabe txikien, auzoko hosteleriako jabe txikien artean ere banaketa dago, baina hala ere egia da identitate hori azpimarratzen dela. Segurenik, azpetutako ezaugarri material horiek lagunduta, azkenean oso ezakit. Hor, eszenarioak ja nolai baldintzatzen duelako, hori, ez dakit. Ez dira kokatuko plakak endu ez dituzten horien inguruan, ez? Elkarte hori, ez? Hori, plakena ja pixkate hori ikusten da, ez? Izarnetasuk nabaritu izan duzu alako ere nortasun, anistasun bat edo. Suposa dut jende askorekin tratatu duzula, elkarte ezberdinekin, badago ere hor Josuk esaten duen horren antzeko zerbait. Bai, nik uste, orokorrean langile mugimendu hain garrantzitsuak eta egon diren eskualdetan, nik uste adibidez ikusigun San Andres auzo honetan, deigarria da nola, bertako biztanle batek esaten zuen nola auzoa zen un crisol de culturas edo, ez? Hori azkenean jatorri ezberdin askotako jendea zegoelako, baina nola elkar asko lan egin behar izan duten, hori gehien bat nik aipatuko nuke auzo bizitzan, nola adibidez familien artean arrunta zen laguntzea, ez dakiz seme bain zainketan edo hainbat gauzetan, orokorrean badago nik uste nahiko hori burdinezko identitatea horren baizakera gogor bat edo identitate gogor bat konstiente dena, nolabait eskualdearen gerorako aberastasuna ikusten dugu ibaiaren beste aldean Getxon eta dauden etxebizitza aberatzak edo Bilboren gerora egon den loraldi hori edo baduela bere jatorria mehatzalde eskualde honetan edo. Buratu zaizue galderaren bat bitartean? Bai, ondo. Bestela ni jarraituko dut.
Kaixo, arratsaldeon. Josu, ez da pizkat konspiranoikoa pentsatzea Zaramaga, Gamarra eta Gamarra arteko, Gamarra zen dut piztinak. Oso konspiranoikoa dela hori pentsatzea, jarri zituztela plantiketatik pasatzeko, alineazioa, ez da erreka han dagolako. Ez dakit, Vale, oso galdera doana, zuri zena? Paco, vale. Don Francisco. Don Francisco. Vale. Noski, hemen gauza asko sartzen dira. Berez, askotan, arkeologiaren munduan eta beste gizarte zientza askotan, egiten duguna da, beti aipatzen da, ez? Interpretatzerakoan, irizpide funtzionalistak erabiltzen ditugun, ara irizpide ideologiko simbolikoak. Egia da, aurkezpenetarako batez ere zentratu egin naizela irizpide simboliko edo ideologiko horietan. Zenbateraino, erregien batek, bere helburu politiko batzuk bete nahi dituen eta horretarako ordenamendu espazialaz eta materialaz ahalbidetzen den. Baina noski, lurzoruaren lege, ez dakit nola gaita esan, naturalak, eskabi dago pizka koska, baldintzatzen dute. Argi dago, bertatik pasatzen dira Zadorra ibaia, gune horiek, baina aldi berean, Zadorrako piztinak, Gamarrako piztinak Zadorra ibaiaren ondoan daude. Eta horrek segurtatzen du urre mari bat eukiko dutela. Baina aldi berean, uholdeak eta eukitzeko orduan, asko zera arriskutsuagoa da. Eta bertan kokatu egin zen industria. Beraz, helburu funtzionalistak edo funtzio arrazionalak, nolabait, bantzitzen dutenak, eta helburu, ez dut esan nahi, Gamarrako piztinak bertan daudela, hirukote hori osatzeko. Baina hirukote hori osatu zuten, paisaia hori osatu zuten. Eta paisaia hori, nodoan ikusten dugun bezala, bat eta bakar bezala antolatu egin zela. Baina noski, lurzuru merkeagoa, ura, garraio bideak, Bizkaira eta Gipuzkoara begira, arrazio asko daude. Baina batez ere hori, ikustea nola identitate komun bat eratu egin zutela eta Gasteizen oraindik ere oso nabarmena dela. Guk erabiltzen ditugu piztinaiek eta oraindik ohore moduko bat osatzen dute. Hori argitzeko beste modu bat izango zela ere ikustea nunbaiten errepikatzen den formula hori. Halako esparru ezberdina daudela eta hori esen zuretzako neukan galdera bat, ez dakit gehiegi luzatuko garen. Baina ja ikusi duzun sistema hori edo planteatzen den formula hori espaziala beste nunbaiten ematen den ere. Irudi oso eredu argi bat dela, ez? Zurruna, nahiko basikoa eta hori ere nunbaiten gertatu den, ez dakit bilatu dituzun paraleloak edo. Eske kontua da, ez dakit hori igual nire arazi izan den bai, segurenik bai, ze oso aurkezpen kaotiko izan da. Egia esan ez dut eredu bezala aurkeztu nahi izan, ze ez doka frogarik, hori eredu bat bezala aurkezteko. Izan da, beste gabe, hor paisaia hori ematen dela. Ez dakit eredugarria den edo esportablea den beste toki batzutara, demostratu beharko litzateke, eta egia da, hildo interesgarri bat izan daitekela, baina hori beste gabe zen, demostratzen nola hiru elementu horiek batzen diren eta identitate komun bat ematen zaiela. Gasteizko hiri industrial alai hori eratzeko. Hiria, etxe bizitzekin, industriala fabrikakin eta alaia piztinekin. Baina ez dakit ez dut demostratu beste inon. Frontoia falta zaigu jai alaia izateko guztiz. Bigar utziko digun nahiari. Frontoia Zaramagan dagoena da. Eta nire azkeneko ekarben bat, eta elaz utziko zaituet, eta bidez beste galdera badago ikusteko edo ez. Badirudi, orain arte ikusi ditugun kasuetan, nekazal kolonizazioetan eta oso prozesu zurruna zela, oso bideratua, oso argia, eta aldiz badirudi, pasatzen garenean industrializazioara ematen ari dela, kasi kolonizazioa daño, kapitalismo berantiat baten aplikazio gordina eta zuzena, ez? Nola uztartzen dira guzti honetan
planteatu duzu zerbait, baina badirudi etxe bizitzak eta auzoak sortzen direla industria ezberdinen arira, eta ez frankismoak bideratuta edo. Hori da zuek entzunda eta beste adibide buruan ditu dela dirudiena, ez? Momentu batean saiatzen direla nekazal koloniak oso zentralizatu batean egiten, ez duela aurrera egiten, eta gero beste hurrengoko fase batetan industrializazioa uzten dela apur bat esku batzuen edo pribatue batzuen eskuetan. Nola ikusten duzue hori? Ez dakit nik horri nola erantzun, ez dakit egia esan, aztertu dugun mehatzaritzaren kasuan, nola frankismoaren aurretik etorri zen hor bai garbiago ikusten dela, interes ekonomikoa eta horren ondorioz antolaketa igual kaotiko modukoago bat edo, ez? Gerora auzo industrialen kasuan egia esan Bizkaiko kasu hau nik ez dut aztertu izan edo ez dut asko ikertu frankismoaren eraginaren pean edo, bai, ezagutzen dut hainbat kontakizun, frankismoak sortuak auzoan edo, baina antolaketa horrek ez dakit zehazki erantzuten dion orokorrean, igual nik ezagutzen dudan auzo horretako jendea umeak izan zirelako auzoa eraiki zenean eta gogoratzen dituzten oroitzapenak igual amableagoak dira edo, ez, nagusiagoek esan ditzaketenak baino, baina ez dakit nola lotura hori egin nola erantzun. Egia esan ez dut igual oso ondo ulertu galdera. Irudiela, zentralismotik pasatzen garela tokian tokiko, bai udalek eramandako politika batera, ez zentralizatua, izik eta kasu honetan udaletxeak bideratua, ez dakit Forjas Alabesekin zein erlazio zuen, kasu honetan industria elektrikoak ez irudien, industriak berak zeukala, berak diseinatu zuela auzo hori, edo zure kasuan planteatzen ari zinen kasi industria bakoitzak diseinatzen zuela bere auzoa, eta ez hori ikusten da gian ere nolabait Gasteizen, industria baten inguruan sortzen denen auzo bat, zehazki industria baten inguruan, udaletxearen laguntzarekin. Badirudien hor alako dispertzio edo zentralistasun eza ematen dela dirudien. Kasi hausnarketak izan daiteke ere. Berez, ikusten dena, hainbat arrazio egon daitezke. Arabaren kasuan, deszentralizazio moduko hori, ja berez, nahiko erraza da. Ze, Araba gerra zibilan eukitako portaeraren gatik edo, provintzia leiala zen, eta orduan hainbat autonomia foral zituen, eta horrek hainbat privilegio ematen zizkion, eta gauzak egiteko orduan askatasun maila handiago bat. Eta gainera Gasteizen kasuan, Gasteizek Arabaren barruan bakigu zenbateko protagonismoa dukan, beraz Gasteizko udala kontrolatzea, edo Gasteizko udala ja Araba osoa kontrolatzea da, nolabait esaterre. Eta hori abia puntutzat hartuta, ari garenean, esaterako 60ko hamarkadan, desarrollismoan, egia da, beti aipatzen da, testu liburutan askotan aipatzen da, nola liberalizaziorako mugimendu bat ematen dela. Eta legedian nabaritzen dela. Zentzu batean, erregimenaren dinamikak konsolidatuta daudela, eta gainera zertxoit aldatu behar dira, baina azkenan oinarri aldatu gabe. Nabarmentzen da, enpresek igual ekimenerako tarte handiago bat eukiko dutela, edo udalek, edo dena delakoek, baina azkenan beti ere oinarria berdina izan da. Ez dakit zentzu hortan igual hori. Militarizazioa ez dakit, hori beste galdera bat. Militarizazioa gero bukatu egin zen, edo nola izan zen, epe hori edo... Nik uste, esan da, gerraren ondoren meategiak militarizatu izan zirela, baina egia esan ondoren entorri zen mehatzaritzaren gainbera hori. Orduan ez zuen urte luzez iraun, 60. hamarkadarako edo mehatzen sistema hori edo azkenekoetan zegoen. Ustiatzen zen, baina industria txikiagoek edo talde txikiagoek, enpresa handi hauek Orkonera, Aironor edo Franco Belga eta horiek hurbilagoak egon zirenak botere politiko handiekiko eta kasunetan erregimenarekiko ez zeuden hain utzi zuten beren esplotazioa bertan. Eski asko.
Beste galderarik. Una pregunta en referencia a Zaramaga. La distribución social del Plan Blaine ¿podría tener también alguna característica de origen? O sea, la clase baja tiene origen, ejemplo, en La Mancha, y la clase media acomodada es burgalesa. ¿Hay algún tipo de relación o no? Respuesta rápida, ni idea. No tengo ni idea, no lo he comprobado. Pero sí, sería interesante. De todas formas, hay una cosa que habría que resaltar de cara al fenómeno de la inmigración de las zonas rurales del resto del Estado a Vitoria. Y es que no fue ni tan numerosa ni tan dispersa. De hecho, la gran mayoría era castellana, o era riojana, o navarra, o de lugares bastante del entorno. Pero bueno, sí que hubo una distribución, o sea, sí que me consta que hubo una distribución a nivel urbano, o sea, a una escala más grande, la de ciudad. Y es que en las zonas más céntricas, la mayoría de la gente de origen inmigrante eran inmigrantes, pero del mundo rural a la vez, o muy cercano. En cambio, los barrios más rurales, cuanto más te ibas alejando del centro, ibas a zonas más marginales o más periféricas, el origen era cada vez más diverso. Así acabas que en poblados como Avechuco o Errecaleor, el porcentaje de inmigrantes que venían además de lugares ya más exóticos para la sociedad vitoriana de la época, como Extremadura o Andalucía, era mayor. Y en Zaramaga posiblemente pasa algo parecido. De hecho, eso también se podría igual intentar rastrear, no sé, ahora me viene así por intuición, por el tipo de las comunidades inmigrantes que centros se han montado en esos lugares. De hecho, el hogar extremeño está en Zaramaga. O luego, por ejemplo, el centro Séneca, que es bastante más moderno, está en la zona del Aqua, o sea, aún más en la periferia. Pero no sé si está demostrado. Al fin y al cabo, esa clasificación, o sea, eso es algo que me gustaría aclarar, que es que la clasificación por clases sociales es una cosa que está en la cabeza de Gaspar Blaine, lo presenta al ayuntamiento, el ayuntamiento le parece perfecto y va adelante con ello. Pero claro, no va a haber un portero en la puerta del edificio diciendo tú eres clase modesta, tú eres clase media. Para eso, el régimen tiene unos mecanismos mucho más sutiles que se llaman la ley de suelo. Entonces, con la ley de suelo y con los mecanismos de especulación del suelo, tú ya puedes hacer que X gente viva en un sitio o X gente viva en otro. Si un suelo es caro, va a vivir gente con cierto nivel adquisitivo. Si un suelo es barato, vivirá gente más pobre. Entonces, la idea de cómo un régimen, al final, aprovechándose de la oferta y la demanda, que es algo con lo que estamos muy familiarizados y nos parece tan común y tan bonito, pues cómo un régimen puede aprovecharse de ello para ordenar y dirigir la vida de personas de diferentes ámbitos. Pero está sin demostrar. Esa parte. Azken deia, galderarik ez... Bukatutzat ematen dugu gaurko saioa. Mi esker denoi, gracias por venir. Eskerrik asko.